2019an, pentsatu nuela prestatzea zerbait 2020rako, ez? Pentsatu nuen, batez ere, hemen sortatu delako, ez? Garai bateko talde batzuk eta hola elkartu zirela, gero eskaintza asko esan dituen nik baita ere, elkartzeko talde bat, edo bestea, eta hor nik esan nuen, egingo dut, datorren eta beste gira bat, baina errebindikatzen nire ibilbide osoa. Nire ez gelditzen nire bizitzaren historian hor dagoen kapitulo batekin, atal batekin, ez dut hori hartzen ez. Nik errebindikatzen dut, nik egin dudan guztia izan da, kontatu, negu, dut egin nuen diskoa, gero brigadistak, gero kontrabanda, dena ez. Orduan, holako repertorio bat hautatu, eta repertorio horrekin osatu egin gira bat, pentsatu nuen. Hasi nintzen pentsatzen. Eta horren elkartu nintzen hemen Moskuko jaietan, baita ere zenbat musikariekin, eta zer ikusten duzu, eta horren iraian gelditu ginen elkartzeko berriro ere, ikusten genuen, egitea gira, edo ez, igual gira batez urte oso bateko alen egiten nuen bezala, ez, baina sartzea 3 hilabete horrela, eta gira bat berriz ere mundua zen. Baina, justu irailaren 5ean, orduan etorri zen nioen heriotza, eta orduan bertako entzun dena. Baina dena absolutuki dena. Orduan ez musika, ez zinema, ez